Gabon, gauza hundiz da, gara honetan ja Gabon esaten hasi alixeti, Gabon, eta eskerrik asko dan hori gaurlako egun importante baten guaz planaiki erabaki dozuelako, eta eskerrik asko etortiarren, badakiguleko beste nunbaiten be giro edarrik itzi dozuenik gaur. Plazerra da guretzako gaur hemen egotie eta plazerra nitzako gaur ekipo usoi aurkeztie. Gaurkoen hasieratik eta onuzkero adierazpenen hasien zenetetik hasiko naz, biolinegaz, Gari Otamendi. Gitarran, Araitz Bizkai. Eta bertzotan, Onintza Enbeita. Nerea Ibarzabal. Jone Larrinaga. Eta Jone Uria. Gorde injerrak, ordu bete luze joango iako eta, etorri zaitezie Lauro. Etorri gara eta hasieran esan dudan moduen gauza hundiz da oin edonora joen eta Gabon esanaz zeo zerrazti, Oin gauza Gabon esan eta amaitu egin jakuzelako sarri. Eta hasierako bertzo buelta honetan, eskatu gure neuskizue, gaua edo gaba, berbie sartute, koplatan eikie. Ezkara gitxitan onak gabak jota gero etorri, ezkara gitxitan onak gabak jota gero etorri, gaba laburra da eta sarritan eskerrak horri, gaba laburra da eta sarritan eskerrak horri. Ordu muga horren motza horretan ez gaude trebe, ordu muga horren motza horretan ez gaude trebe, ea goza dezakegun zatitxo bat bada ere, ea goza dezakegun zatitxo bat bada ere. Saioa bukatu orduko hasiko da nire gaba, saioa bukatu orduko hasiko da nire gaba, tan eza etxera joango noze guzkia atara, tan eza etxera joango noze guzkia atara. San Juanetatik denbora apur bat pasada tira, San Juanetatik denbora apur bat pasada tira, gauak laburrak bai baina ja luzatzen hasi dira, gauak laburrak bai baina ja luzatzen hasi dira. Saiatuko gara egiten geure biziko jarduna, saiatuko gara egiten geure biziko jarduna, goizakeroan estaian gabean sortzen duguna, goizakeroan estaian gabean sortzen duguna. Hemen badago parranda kaleetan dugu entzun, hemen badago parranda kaleetan dugu entzun, gabak ordu bat gehiago omen daukala rabetzun, gabak ordu bat gehiago omen daukala rabetzun. Gaua luzea dala eta dire honek ona sartu, gaua luzea dala eta dire honek ona sartu, gero be denpora dago ta nahi dabe kalea hartu, gero be denpora dago ta aldabe kalea hartu. Pandemiak gauak eta noski aldatu gaitugu, pandemiak gauak eta noski aldatu gaitugu, ez larritu aulkietan gero lo hartzen badugu, ez larritu aulkietan gero lo hartzen badugu.
Etorri zaitezi Jone Larrinaga eta Nerea. Gabetik hasi gara eta gabaz jarraituko dugu. Zuek bizok lagunek zaie, lagunek. Eta guztetan jatzue, herrien jaixek ez dienien be, alkartu eta egun batzuei bintzet erdi jai, erdi parranda itxuri emoti, eta gaur daulako gaba bat, hemen Larrabetzun. Plana zeunkien hasieratik, iluntze aldera urten, zoze rafaldu eta gero gabak emoten dauenari jarraikeri emoti. Kontu eda komunikabidietan eta handa hemen gauzak gertatu aurretik entzun dozu ezela, posible da, ez dakien botiltzarra egoti, posible da municipalakan zaintzen egotie, posible da ertzaintzan egotie. Eta ontxe alkartu zarie gabeko 10 bueltan gaba horri hasieri emoteko. Sei urte bete berriak aurreko hilean bertan eta oraindik hemen darraigu parrandarekin zorretan egoera hontan ezin da jakin zer egin herri honetan harrapaketan jardungo garen edota eskutaketan. Edota eskutaketan. Ama eta aitak ez ikustea, lehen ez bagendun nahikoa, oin polizia behatzetik dugu, ta naufrago dau jokoa, igual zutani izango gara, nerabe edo tontoa, baina argi dot gu ezkarela, helduaren gogokoa. Helduaren gogokoa. Ez duelako jende gaztea jasan nahi, naizta tabernan ibiltzen diren, eurek edaten hain lasai, eta ertzainak ta udaltzainak guardia egiten jairik jai, gu asko aspertzen omen gara. Baina beste hoiek ere bai. Baina beste hoiek ere bai. Bai egia esan nizten nabe, astero ernegetan, eurek parrandan urteten dire, ta gu etxean erretan, kantzetan agoku errudunak, garen aintzuten benetan, ezote da inor kontagiatzen, famili bazkarietan. Famili bazkarietan. Juntatzen dira ta jaten dute, ta edan alkoholaren truke, baina helduek omen daukate, beti milaka bertute, beti parrandan jardun direnak, mozkortuta urtez urte, jakin nahi nuke zeingo luketen,
oin gure adina balute. Oin gure adina balute. Jarri dugunez gaurko honetan, zapaturo legezita, eta taberna bueltan ez baina, alkolaz dugu bizita, itxi dezagun dana hitz egin, tau probetxau gau polita, eta gure bila badatoz ba, urtengo gara korrika. Urtengo gara korrika. Naizta barrua eukiko dugun, guk beldurrak irentxia, alperrik dute beraien plaka, porra edo lizentzia, gaua gurea egingo dugu, ederrata berezia, ja esanaia aldatu arren, gora desobedientzia. Gora desobedientzia. Esan dozuta esan dakoa, nire ustetan ez dau txarto, baina barriro berbaz gabiltza, eta naiztan hauen bapo, joangote gara kaina bat hartzen, espabilatu beharko, ta gero guk korrika eitean. Herria ezagutzen dogulako, guk haiek baino hobeto. Guk haiek baino hobeto. Zatoz beste bizokon Jone, Uria eta honintza. Abizenena Joniek bere izteko da, emoten dau kategorizia kontu badala, baina. Zuek oindala denporatxo bat, ume bat harreran hartzi erabaki zenduen, ondo pentsauteko kontu bat zan. Beste gurasotasun batzuk ixeten dien moduen edo, baina zuen kasuen zoze garritu bazaitu eixen da, umi etxera ekarri zenduenetik gentiek zenba bider zautzuen. Jo, ez zelako meritu edeko zuen. Jo, nik ezingo neuke. Jo, zelako katxa. Zue paizuek. Jo, eskerrak mundu ez zuek lako gentia dauen. Eta ondino bez zenbat bider entzuten duzuen hori. Ez genuen asmoa azkar erretira, ta geroztik izanak nahiko tira bira. Jendea zemeritu esanaz begira, eta gainera lasai geratu ohi dira. Geratu ohi dira, geratu ohi dira. Batzuentzako hau da jarrera xumea, guretzat ebatzi bat bakarrik gurean. Bakotsak betetan dau bere utzunean, askok txakur hartzen dau
eta gukumean, eta gukumean, eta gukumean. Patxakurraskok kasi gehiago protesta, kakabiltzea ere zenolako festa. Ezingo luketela da askoren kezka, baina probatu arte jakiterik ez da, jakiterik ez da, jakiterik ez da. Norbere umea ekarri leike oso errez, beste moduak onartzen dira nahiko nekez. Harritu egiten dira ta zergatik berez, ume hartzen dalako propiedadelez, propiedadelez. Bizitza hontan dena delako balantza, batzuei kanpokoak hainbeste zalantza. Baniri ulertzeko egiten zait gatxa, beraien genetikan duten konfiantza, duten konfiantza, duten konfiantza. Batzuek hain gogorra daukie azala, zenbait komentario ez da hain normala. Erantzun behar geunke bai geurea dala, 4 urtetan eskutau egin genduala, egin genduala, egin genduala. Gezurrak esatea errazkeri truke, baina hanka sartzeko aizen bat bertute. Esan da eskutatu dugula 4 urte, orduan igual antza hartuko digute, hartuko digute, hartuko digute. Baina zabalduko da herrian zalantza, ta guk barreka egin alko dugu dantza. Total 2 urteren bueltan bilintzi balantza, txakurrek hartzen dabe jabearen antza, jabearen antza, jabearen antza. Ulertzeko oraindik hainbeste arazo, 1000 modutan izan leikela guraso. Komentarioiekin eitean eraso, zuk egin irribarre eta egin paso, eta egin paso, eta egin paso. Ume bat hartu dugu gura dugulako, maitatzeko moduak asko direlako. Kotxeari pegata egin beharko jako, famili nuklearrik ez eskerrik asko,
ez eskerrik asko, ez eskerrik asko. Etorri Nerea. Lan asko eikie toko biatzu, bizitzan, gehienetan danon moduen biherri zinagaitik. Eta uda honetan, beste uda askotan moduen, luxuzko hotel resort haundi jentetzu horretako baten toko biatzu lan eikie. Eta zure funtzioen artien, garbitasunen barruen, egune amaitzen danien, toketan jatzu piztinie, igerilekue eta igerileku inguruko gauzak garbitzie eta txukunistie urrengo egunerako. Ordu hori iseten da gabeko beratzirek, 10ak, eta egun guztien egondan jentien, bombardeo, zarata mugimendu eta zikindanak jasotzen zabiz momentu honetan. Jarri buruan zapia, eta gero amantala, ta produktuen karroa, neure atzetik daroala, piztina ertzera heldu naiz, dena aindago xapala, ostoak ta jostailuak, urrun oihartzun makala, egun osoko nekea, neure gainean dudala, astiro begiratu dut urdinaren azala. Astiro begiratu dut urdinaren azala. Bare dago beste zer pasa ez balitz bezala. Hotel honetan baitaude aurkezleak ta aktrizak, famatuak euren hile, begirada eta hitzak, barrutik hain ezagunak, argazki kameren mintzak, itxutzen dituzte flashak,
ta famaren argi printzak, ta ni gauero hartzen nau, piztina honen gerizak, hemengo kloro usainak, eta amaken barnizak, hemengo kloro usainak, eta amaken barnizak, hankak bertan sartu ditut, bare daitezen barizak. Etxe hain xume batean, jaio eta hazi nintzen, gela txikitxo batean, beste aizpekin existitzen, ta nire ametsak ere, horma hoietan kabitzen, ama ta mona bezela, nire bidea hortik zen, alere oitua nago, alik ondoen bizitzen, orain piztina eskinak, orain orain piztina izkinak, talde zala naiz aritzen, orain piztina izkinan, albezala naiz aritzen.